Atxaldean denek. Hasi aintzin, erran gutako inork ez nukela inoiz pentsatuko 2021 urtean prentxarreka egiteko beharretan harrapatuko ginen. Onatekari gaituen egoera ondokoa da. Besta giroa ez da inoiz eremu segura izan emakumen dako. Hori gutxi bazen, berrogaialdia eta gero violentzia forma guztiak areagotu dira. Badiri gabete batzuk, astebururo, Elizondoko estatuetan, indarkeria trotiriko jarrerak normalizatzen ari direla. Ez da harritzekoa, jarrera hauek onartu eta erreproduzitu dituztenak perfil konkretu batekoak izatea. Taldearen babesean mugitzen diren gizon, cis, hetero, xuria. Ondar asteburuetan ikusi ditugun jarreren artean ondoko hauek daude. Neskak akosatzea, presioak eragitea, ahozko eta ez ahozko violentzia erabiltzea, violentzia fisikoa areagotzea, jendain krepatzea, aulkiak eta mailak xehatzea, garagardoak ebastea, espazioa bereganatzea, jendea zirri egitea, jendaren iritzia gutxiestea, euskararen arnasunea izan den espazio bat espainolez ikotzea, eta hau gutxi balitz, emakume gazte alduntzaren alde izan zen asteburuko manifan, kristalezko edalontzi bat botatzea parte hartzaile. Ekintza hauek argi uzten dute pertsona talde batek. Horrela jokatzeko lekuaren eta jabe sentitu behar du. Eta edozer gauza egiteko edo errateko impunitate guztia eduki. Akaso ostatuak 40 aldia itzineko bajerekin konfunditutuzte? Hemen bildu garen eragileek eta herritarrek argi dugu fasismoan, matxismoan eta indarkerian oinarritutako besta eredua ez dela besta. Denetako lekua duen besta eredu feministak nahi ditugu. Bestaz gertatzen diren jarrera hauek egunerokotasunean dauden balioen isla dira. Hortaz, denen ardura da jarrera hauek inondik inora ez onartzea. Elkartu gaitezen honen aitzinean gora borroka feminista. Erranen dugu ze eragilek eman duten atxikimendua, bertzeak bertze. Segurazki egonen da jende gehiago edo eragile gehiago, baina hauek dira bildu ditugu. Gaztango sortu, Gaztango EH Bildu, Joa Gaio Kultur Taldea, Zapatillera Musika Elkartea, BRT Menditarrak RT, Amezti, Gaztandarren Biltzarra, Karezkun Rock, Plazara Dantzara, Gazte Asamblada, Gaztango Ernai, BKT, Talde Ekosoziala, Gaztango Talde Feminista, Burrumba Morea, Inarrosi, Ilbeltza eta hainbat herritar. Aipatu nahiko ginoen, justo hemen testu irakurri ondotik, eskatzen dugulik indarkeri gabeko besteen eredu bat, ganderaztean, Gaztango eragile feministen artean egindako kitzen ondotik, zenbait eraso zuzen jaso gintuela. Bat erasotzen duterian denak erasotzen dugu. Hau ez da onartuko. Gora borroka feminista! Gora!